Bai, bueno, sentsazio gazi gozoa, egia da etxetik kanpo askotan gelditzen garela 10ekin, gaur 9ekin, da zer utz horiek ez dira egin behar, 10ekin utzi talde edo 9ekin, ze gero oso zaila da eta bestalde oso harro, taldeak 9ekin hainbeste minutu jokatuta oso ondo defenditu du, puntu garrantzitsua da, 9ekin jokatzen duzunean, posi joan behar zara, baina bestalde pixkate buru pixkatere euki behar da 11ekin bukatzeko. Bai, lehenengo minututik nire ustez, 8 hori ikusi ditugu eta 2 gorri, eurak 2 hori, uste dut epailearen lana lehenengo minututik, epailearen lanak asko baldintzatu du gure jokoa, ia jokalari guztiak zeuden txartel horiakin, eta nire ustez erdiak ez dira izan, eta bestalde, autokritikoa izan, ze egin ditugun 2 utz horiek ezin dugu utzi taldea 9ekin, bai Benanziotok eta bai Jabik egin dutena, hurrengorako ez da berriro errepikatu behar, ez da lehenengo aldia, eta uste dut hori hobetu behar dugula, 11ekin bukatzea edo jokatzea etxetik kanpo. Taldeak kriston lana egin du, kriston meritua du, edo zein taldek gaur hemen 3 utz galduko luke, edo zein taldek, 9ekin jokatuta inbeste, baina talde honek badu nortasuna, badu arima, badu kasta, eta erakutsi dugu gaur, eta ondo etorriko zaigu bai, porteria utzean ustea, eta konfiantza horretatik, eta hobetu behar ditugun gauzetatik, aipagarrienak horiek, partiduak 11ekin bukatu behar dira.